compañera, no vayas a trabajar. Deja el gato, la herramienta, el teclado y el iPad. A la huelga, bien, a la huelga, a la huelga. Madre, ven tú también, a la huelga, bien, a la huelga. Telebistan erakusten dituzten emakumeak ez daukate nirekin zer ikusirik. Gure lurrak, lurraldea eta gorputzak zapaltzen eta bortzatzen dituzte. Iraindu, jipoitu, bortzatu eta erailtzen naute. Oraindik ere umeen ardura nagusia emakumeengan dago. Emakumeen ekarpena isilarazia da eremu akademikoan. Gure gorputzez gozatzea galarazi nahi digute. Gure heziketak eta jardunak estereotipoen oinarrituta egoten jarraitzen dute. Harreman eredu zapaltzailean posatzen digute. Zaintza lanak gure gain geratzen dira, eta gainera ez dira baloratzen. Feminismoaren borrokaren protagonismoa ere kendu nahi digute. Eskolako patioan ez daukat lekurik. Objektu bezala tratatzen naute. Moskortzen banaiz, gertatzen den guztiaren errudun egiten naute. Sistema heteropatriarkatu kapitalista da hori guztia bermatzen duena. Sistema honen gainean ezin dugu feminismoa eraiki, ezin dugu aske izan. Denok gara beharrezkoak, baina emakumeok izango gara
Euskal Herri feminista errotik eraikitzen hasteko harresi hau bota behar dugu. Oinarritik suntsitu behar dugu.